Hasiko gara hidroxidoekin. Hidroxidoak metala eta OH taldeak egiten dituzten konposatuak dira. OH honek hidroxidoak -1 balentziarekin dator eta adi egon. Hemen jartzen dugun azpi indizea ez da bakarrik hidrogenoarentzat, baizik eta hidroxido talde osoarentzat. Adibideak ikusiko ditugu. Merkurioa eta hidroxidoa lotu iten badira, etortzen bazaigu merkurioa bere balentzia bat horrekin eta hidroxido bat topatzen badu, egiten du hidroxido merkurikoa. Merkurio bi-hidroxido eta merkurio tri-hidroxidoa. Honetan ere, izendatzeko 3 modu ditugu, tradizionala, stock eta sistematikoa. Hidroxido merkuriko, merkurio bi-hidroxido, merkurio tri-hidroxido. Burdina bere balentzia 3arekin baldin badator, hidroxido ferriko egiten du, oso iko, hidroxido ferriko, burdin 3 hidroxido, burdin tri hidroxido. Manganesoa baldin badator, bere balentzia 2arekin, MnOH2, errepikatzen dut, azpi indizea OH hidroxido talde osoarentzat da, hidroxido manganoso, manganeso bi-hidroxido, manganeso dihidroxido. Oso erraza da hidroxidoak izendatzea, metala eta OH taldea dator, eta izenetik formula ateratzeko aurreko kasuetan bezala egin behar dugun gauza bakarra, da lehenengo zein konposatu mota dan erabaki behar dugu, hidroxido irakurtzen badugu erraza izango da OH bat jartzea, OH -1 balentziarekin datorrenez, gero bakarrik irakurri behar dugu datorkigun metala. Metal horren balentziak buruan baditugu edo taulan, oso, iko, hipo, oso, per, iko ikusita jakingo dugu zein balentzia dakarren. Ariketak egingo ditugu klasean eta saiatu ikasiko dugu ondo egiten. Goazen aurrera.